Kaixo denoi, ni Irati naiz, kontsultako fisioterapeuta eta osteopata, pixkat proiektu honen sortzailea eta gaur nire burua aurkeztuko dizuet pixkat nire laniteko modua azalduz. Hoxe, laburki esplikatuta, nire historia pixkat fisioterapia ikastia erabakinunetikan, jakin guztiz bokazionala izan zala eta hortikan datorrela nire interes propioa osasun munduan laniteana. Horrekin esan nahi hori naturaltasunez eta nire esentziakin iten saiatzen naizela, eta nik uste pixka nire lanan egunerokoa eta emaitza horrek markatzeula. Bai esan nahi nizuena da, nahi garrantzitsu nahi iruditzen zaitela kalidadezko lan bat itia, eta ez hainbeste kantidadia. Horregatikan nik lanan 189 esango nuke, ez balin bada 100, nire eskukin itet. Lanan kalidadia dagokionez, eskua asko erabiltziak eta konfiantza eta gertutasun bat sortziak pazientiakin etzako garrantzia handia daka, hartzaitugulako kontutan gehiago pertsona bezala eta ez diagnostiko bat bezala. Hori izango zen nik desberdinduko nuken puntu nagusinetako bat lan egiteko orduan. Eta esatia ez da bihar nire ustez, baina azpa ere de azpimarratuko deu, konfiantza horren barruan nola ez, konfidentzialtasun osoa sartzeala, kontsultan sartzeanean paziente bat, hemen hitz egiteana eta fitxan betetzeanan inguruan. Eta bukatzeko, aipatu nahiko nuke, pertsonak tratatze ditugula bere osotasunean ikuspuntu integral eta holistiko batetikan, eta ni naiz da fisioterapeuta eta osteopata izan, gure elkarlana iteko gure saretsua atzetikan dakaula, bai logopeda, dentista, podologa, psikologa eta beste hainbat terapeutakin. Eta nik uste guztionekin pixkat gehixo ezautzea zuela ja, eta espero gustatu izana. Hurren arte.